Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Urte berri on eta ongi etorri 2019ko lehendabiziko saiora. Egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak programan gaituzue eta pasaden urtean bezalaxe betiko dukiak ekartzen dizkizuegu zeintzuk dira efemerideak, agenda Iruñerrikoa, albisteak eta bar, has gaitezen. Gertu dauden bi printzerriei buruz hitz egingo dugu. Hasteko 1987 urtean, monjez mozorrotuta, François Grimaldik bere gizonekin batera Monakoko arroka babesten zuen gotorlekua hartu eta bere familia Monakoko buru bezala ipini zuen. Mende batzuk geroago bestalde, 1982 urtean, Andorrako printzerrian, lehendabiziko aldiz historian lehendakari bat hautatu zen. Oskar Ribas Reich barkatu. Arratsaldeon, hauek dira urtarrilaren 8ko titularrak. Gaur gauean foruzaingoa eta Polizia Nazionala Marabillas gaztetxean Iruñean sartu dira. Operazioa goizeko 4:30 hasi da. Iruñeko 4. instrukzio epaitegiaren agindua jarraituz. Beraien esanetan, helburua Nafarroako gobernuak Rosalejo jauregiaren egoera aztertzea izan da. Erekina hutsik zegoen orduan, baina erreakzioa azkarra izan da. Gazteek manifestazioa egin dute eta errepidea moztu dute Labrit eremuan. La Manadako kideak aske jarraituko dute. Iruñeko udalak 78.623 euro eman die haur eta lehen hezkuntzako guraso elkartei. Nafarroan 2.880 langabe gutxiago 2018an. Oroimena josiz jardunaldia egingo da Baluarten ostegunean. UPNek ez du 2019ko hauteskundeetara PPrekin joan nahi. Egunkarietako azalen txanda, lehendabizi jo dezagun Diario de Navarrara. Titulara nabarmendu dute. Erroldak muga jotzen du kanpotik etorritako populazioaren handiagotzearen ondorioz. Azaleko argazkian Osasuna Fundazioak antolatutako eskolen arteko 37. txapelketan irabazle sortatu den taldea ikusi daiteke. Titularrak honela azaltzen du. Patxi Larrainzar, garaile tajonarren. Diario de Navarratik Diario de Noticiasera pasako gara. Lerroburu nagusian, 4 nafarretatik batek alkohol betekada bat hartzen du hilabetean behin estatuko tasarik altuena. Beherago azaleko argazkiak Osasuna Fundazioko eskolen arteko 37. txapelketari egiten dio erreferentzia. Izenburu honek laguntzen du irudia. Patxi Larrainzar eta Donestebe arrakastatsu eskolen arteko lehiaketan. Gara egunkariko titular nagusian, Amurrioko familia abertzale bateko etxe bati tiro egin izana ikertzen ari dute. Pasaden astean La Manadako kideek aske jarraituko dutela ezagutu genuen. Azaleko argazkiak berri hori dela eta Iruñean emandako kontzentrazio feminista erakusten du. Eskuinean izenburu hau dago. Esku gorriak berriro ere Iruñean La Manada kasuko provokazioaren ondorioz. Hedabide euskaldunekin bukatuko dugu eta lehendabizi berria egunkarira joko dugu. Goian iskin batean eskuinean Arkaitz Zubiri EHUko ikerlaria ikusi dezakegu, kultura arloaren baitan. Bere hitzek osatzen dute izenburua. Emakumeen artikulazioaren arabera izango da bertsolaritza bidezkoagoa eta bideragarriago. Horren azpian, lerroburu nagusian, ezker abertzaleko familia baten etxeari arma batekin tiro egin diote Amurrion. Ondoan ezkerrean, Huerta de Peralta, landa langileen oihu prekarioa Iruñean. Eta bukatzeko bekaldean, migratzaileen adina ebaluatzen duen elkarte baten Paueko egoitza okupatu du Bizik,
dio lehendabiziko berri batek. Behan, Brexitari buruzko azken akordioaren bozketa datorren asteartean egingo du komunen ganberak. Eta amaitzeko mundua arloaren barne aurreko albistea bezalaxe, genoziden umeek altxatu dute boza. Hedabide Euskaldunekin jarraituko dugu eta honekin amaituko dugu Euskal Herria Irratiko webgunearen bitartez. Azken ordukoa, foruzaingoa Marabillas gaztetxean sartu da. Ondoan eskuinean laukoa bilduko da goizean, ahal dugu eta orainbairen artekoa bideratu asmoz. Eta azpian polizia indarkeria pairatu dutenen memoriari buruzko azterlana aurkeztuko du gobernuak. Egin dezagun aurrera Iruñerriko agendarekin. Gaur arratsaldeko 8etan Gaiarre antzokian, baleta ikusteko aukera izango da. Intxaur hauskailua obra famatua eskainiko da eta sarrerak 30 euro balio du. Ostegunean arratsaldeko 8etan Nafarroako Filmotekan proiekzio bat euskeraz. Jainkoak ez dit barkatzen pelikula proiektatuko da 2018koa, zinemaldian proiektatu egin zen izan ere eta sarrera 3 eurokoa da. Egun bat geroago, ostiralean arratsaldeko 7:30 Sanduzelaiko Zibiboxean, tokiko jazz musikako urtarrila zikloaren baitan, Geltrio eta Iñigo Ruiz de Gordojuela musika eskainiko dute bi hauek. Doakoa izango da, baina gonbidapena eskuratu beharko da aldez aurretik. Horretarako, han bertan Sanduzelaiko Zibiboxean doainik musutruk eskuratu ahalko duzue arratsaldeko 6:30 aurrera. Ostiralean arratsaldeko 8etan Nafarroako Filmotekan, Elena Taberna atzera begira programa edo zikloaren baitan, bere La Buena Nueva pelikula eskainiko da, sarrerak 3 euro balio du. Amaitzeko ostiralean arratsaldeko 8:30 Gaiarre antzokian, Soel López musikariak bere azkenengo lana aurkeztuko du, Sueños y pan, sarrera 35 eurokoa da. Gaur goizean lanbroa, zerua lainotsu egongo da, iluntzean oso lainotsu geratzeko joerarekin, gauean baliteke euri txiki egitea. Ipar osagaiko haize aula ibiliko da, egunaren bigarren partean ipar mendebaldekoan nagusituko da. Ahul bizi, temperatura maksimoak gutxi igoko dira, zenbait tokitan izotz txiki egingo du. Asteazkenean zerua oso lainotsu egongo da, prezipitazio txiki egingo du, goizaldean elurkota 1300-1500 metrotik jaisten joango da. Arratsaldean 800 metro inguruan egongo da, eta azken ordutan 500-700 metro inguruan. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, goizaldean ipar mendebaldekoan nagusituko du. Temperatura minimoak gutxi igoko dira eta maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Eguna amaieran izotz txiki egingo du. Goazen Iruñerriko albisteekin. Lehendabizi jo dezagun Burlatara. 2019 urtean gaude dagoeneko eta urte honetarako podologia zerbitzurako laguntzak eskatzeko epea irekita dago. Interesatuek 60 urte baino gehiago izan behar dituzte. Burlatan 6 hilabeteko antzinatasunarekin erroldatuta egon behar dira, eskakizuna aurkezterakoan, eta baldintza ekonomikoak eta bestelako betebeharrak ere bete behar dituzte. Guztiak udalaren webgunean, Burlatako udalaren weborrian kontsultatu daitezke eta eskaerak egiteko azkenengo eguna urtarrilaren 16 izango da.
Epe gehiago burlatari dagokionez. Kasu honetan, bonotaxia erabiltzeko laguntza sozialak eskatzeko. 133 baino gehiagoko galera funtzionala, anatomikoa edota bisuala izatea beharrezkoa da. Baita burlata herrian erroldatuta egotea ere urtebeteko antzinatasunarekin besteak beste. Baldintza guztiak udalaren webgunean zintzilikatu eginda dira eta urtarrilaren 25 arte denbora dago aurkeztu beharreko dokumentuak, eskakizun orria eta bestelako dokumentuak igortzeko. Amaitzeko urtarrilaren 15 arte 2019an igerilekuak modu terapeutiko eta sozial batetan erabiltzeko laguntzak eskatu ahalko dira. Aurrekoetan bezalaxe, aurreko berrietan informazio eta xehetasun guztiak Burlatako udalaren webgunean daude. Eta hau da guztia Burlatan, Iruñeko berriekin amaituko ditugu Iruñerriko berri hauek. Mugimendu handia izan da gaur gauean Iruñean, urtarrilaren 8 honetan, arrazoia Foruzaingoa Marabilaz gaztetxean sartu izana. Operazioa goizeko 4:00 hasi eginda Iruñeko 4. instrukzio epaitegiaren agindua jarraituz. Rosalejo jauregiaren inspekzio teknikoa gauzatzeko. Nafarroako gobernuak pasaden astean eskatu egin zuen agindu judiziala. Eraikina jauregia hutsik zegoen agenteak sartzerako orduan, baina erantzuna azkarra izan da. Gazteak mobilizatu egin dira honen kontra manifestazioa eginez eta Labrit inguruan errepidea moztuz. Egunak Foruzaingo eta Polizia Nazionalen kargak erakusten dituzten irudiak utzi dizkigu. Berri gehiago Iruñean. Iruñeko udalak turismo bulegoaren ordutegia turisten eskakizunetara egokitu egin du. Hauek zubietan gero eta gehiago bidaiatzen baidute. Izan ere, arrakasta gutxieneko denboraldian gaude orain Gabonak eta gero hasi eginda, aste santuko aurreko asterarte luzatuko dena. Arrakasta ertaineko garaiari dagokionez, apirilatik ekainera eta urritik azarora ematen da, aipatu gabe martxoko eta abenduko zubiak. Baita eguberriak ere. Joeren artean ere, teknologia berrien erabilpenaren areagotzea edo handiagotzea ikusi da. Gero eta gehiago erabiltzen beidira gailu hauek erreserbak egiteko. Amaitzeko Iruñarekin, urrengo 3 urteetarako 33.500 argi puntu baino gehiago mantentzeko kontratua esleitu da 5,6 milioi eurorekin. Hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko Saloa Telebista aukeratu izanagatik eta bihar arte.